bai. Beti New Orleans nola dugunez dizpilu, hor beti ari dira gauzak bir signifikatzen eta intzinakoak gaur berriz ematen, gaurko moduan edo beraien moduan. Eta bai, eta eskola ederra izan zen, eta beraiek azaldu zidaten euskal rock erradikalarekin bukatu beharraz. Nik ustorenik ez nahiko amistri, baina bidean gara bai. Zorionez Euskadi Irratitik bota nauteia. Benetan bai. Perfecto. Oso ona. Juan Cruz, torzen zara gure alabaren ezkontzaren egunean hau galdetzera. Identifikatuago Beñat Rodrigorekin. Bai, ni ez banintz bera izan nahiko nuke. Ez dut tatuairik nahi. Ez dut tatuaiekin errespetu gehiegi die tatuai, ezakit nola azaldu baina iruditzen zait ez dela zera. Orduan tapiaren hileen errelikia bat implantatu nuen gorputz barruan. Bai, tatuai bat egitekotan tapiaren aurpegia tatuatuko nuke ezker ipuri masailean, baina ez denez posible relikario bat daraman. Bai, oso galdera ona. Gainera ez dut Jonez Ferminekin inoiz hitz egin honi buruz, beraiek han izanak ziren eta baztuten harremanik Iruña nola kolektibaren inguruan zegoen jende batzuekin eta esanik lehenbiziko momentuan nahiko gaizki hartu nuen ze holako apropiazio kulturala gaurko hitza erabiltzeagatik horrelako zerbait sentitzen nuen. Baina bestetik ere, nire buruari bota niona zen, nik neuk Iruña nola izen hori pentsatzeko azken finean egin nuen, orain dela 20 urteko eta inork ezagutzen ez zuen Gasteizko Dixieland talde baten diskoaren izena lapurtu eta azkenean, asko sinisten dute inteligentzia kolektiboaren ideia horretan. Eta gainera, Cabeza Fuegok esango zuen bezala, Ferminekin zara eta olako pasio bat kontagiatzen dizu eta esaten duzu, eta onerako izan da. Eta gainera beraiek oso eskuzabal izan dira beti gurekin, ez da gure zatia lapurtu nahi zuten, baizik eta hain justu kontrakoa hori izan da guk beraikin eduki dugun harremana orduan. Baina lehenbiziko momentuan onartu beharra dauka olako, baina, hau nirea da, olako reakzio bat izan nuela gai. Egun, zuzenean jotzeko toki bakarran niretzat Goxuanen dago, espero dut. Lehuza eta kompainia, egun batean trompeta bat duzte, uste hori ikusten dut. Beste tokietan, gauza batengatik edo bestearengatik nahiko kanpo ikusten dut estena tokien beraiekin egote hori. Errazago ikusten dut beraiek gurekin izatea momenturen batean.